Pentsa dezagun bere indarra pertsonen gaitasunean oinarritzen duen erakunde batean. Bere langileekin eta inguruarekin konprometituta. Pertsonengan eta euren sormen ahalmenean konfidantza duena. Norbanakoen talentua aitortu eta baloratzen duena. Erronka irtenbide eta ideia berriak etengabe bilatzen dituena. Pentsa dezagun guzti horretan eta Ulma taldeaz pentsatzen ariko gara. Ulma pertsonek eta pertsonentzat pentsatutako enpresa taldea da. Langileak gara, baina bazkideak ere bai, eta dagoeneko 4.000 pertsona inguruk osatutako taldearen norakoan parte hartzen dugu. Gure enpresa proiektua industria tradizio luzea duen eskualdean sortu da, ekimen eta esfortzu pertsonala beti bultzatu dituena. Etorkizuna ulertzeko eta eraikitzeko gure modua da. Ulma taldea Mondragon Korporazion Kooperatibaren zati bat da. Euskal Herriko lehen enpresa taldea eta Espainiako handienetakoa. Munduko enpresa esperientzia kooperatibo garrantzitsuenaren zati gara. Ingurune honek beharrezko baliabideak ematen dizkigu gure jarduera guztiak sostengatzeko. finantza, gizarte aurreikuspen edo ikerketarako laguntza eskaintzen dizkigu. Era berean, gure hezkuntza zentroak ditugu, unibertsitatea, formazio tekniko eta lanbide heziketako zentroak. Zalantzari gabe, abantaila konpetitibo eta sozial handia da, gure jarduera guztietan ezagutzaren sustapena errazten duena. Gure jarduerek gero eta herrialde gehiagotara garamatzate. Ez diogu buruari 1000 buelta eman behar, mundua da gure berezko merkatua. Integratuko garen inguruak bilatzen ditugu. Ongizatea eta aberastasuna sortzeko egokitzen garen inguruak. Hau da, ezagutzen eta sinesten dugun eredua. Ulman beti zerbait berria bilatzen dugu. Proiektu berriak, produktu berriak, egiteko modu berriak. Labur esanda, erronka berriak sortzen dituzten ideia berriak. Konpromiso bat daukagu, sormena bultzatzea, sormen hori taldeen gaitasunetan integratzea eta gure jardueren artean partekatzea. En una palabra, innovación. Innovación. Garrantzitsua bizitzan hauxe da. Arrakasta lortzia, zaren bezalakoa izatea egiten zaituzten balorei uko egin gabe. Ulman badakigu nondik gatozen eta zertarako lan egiten dugun. Sortzen dugun aberastasuna eta ongizatea banatu nahi ditugu. Oparotasuna nahi dugu gure ingurukoentzat eta bizi garen gizartearentzat. Horregatik, gizarte hobe eta ingurumen osasuntsuago baten alde lan egin eta borrokatzen dugu. Egunero etorkizun hobe baten alde lan egiten dugu. Ulma, negozioek osatutako enpresa taldea da. 7 negozio gara eta jarduera sektore oso desberdinetan lan egiten dugu. Negozio bakoitzak bere izaera dauka eta era berean talde osoko baliabideak eta estrategiak partekatzen ditu.
Formula malgua da, gure negozioei eraginkortasunez lan egiteko ahalmena eskaintzen diena. Azken urteetan, Ullman zabalkunde eta hazkunde etengabea izan dugu. Hazkunde sendoa eta jarraitua da, gure negozio eta jarduera guztien garapenean oinarritzen dena. Etorkizunean aukera berriez betetako mundua ikusten dugu. Arrazoi ona ditugu baikorrak izateko. Erakunde batek aurrera egiten du berau osatzen duten pertsonek aurrera egiten duten heinean. Izan ere, egunero ideia berriak. Bilatu eta lantzeko gai garen bitartean, Arrakasta ziurtatuta egongo da. Hau da gure izateko eta lan egiteko modua. That is Ulma. Así es Ulma. Parce que Ulma, c'est ça.